txirrindulari elkartea aurkeztera gatoz, eta, ikuste du, Zizurkile beti eukidula historia handia txirrindularitzakin, eta horregatik poza hartze du udaletxetiken, olako berriz talde bat sortzea. Urte bat inguru hasi ginela horre idei batekin bueltaka, eta gaur ikustea egia bihurtzen dela, behintzat eskolatikan eta pizkataztea. Sartu ginean guk batzordera, ikusi genuen argi, ez dela futbola bakarrikan denenen inguruan mugitu behar zen guztia, baizik eta bazeuden beste interesak, eta beste jendea, eta beste beharrak, eta gu bakarrikan entzun ditugu behar hori, eta saiatzen pizkat bideratzen, eta hortaz pozik, eta noraino joten geran atal berri honekin. Ikusi dugu azkenengo urteetan, Aiztondo Baiaran bai emakume zein gizonezko Espainiko kopako probak antolatzeia, eta bertako txirrindularik ikuste dugu ez dakatela aukera Baiaran bertan txirrindularitza praktikatzeko. Orduan, preokupazio horrekin pixkat, udaran hasi ginen pixkat lanian aurten talde hau aurreatea izateko. Eta, lantxukun bat diteko asmotan, hasi nahi dugu basea lantzen, ez? Benjaminetatik infantiletako eta harteotan eskolarteko adin horietan hasi nahi dugu lanian umiakin. Baiaran erakutsi nahi dugu txirrindularitza ez dela errepideko txirrindularitza bakarrik. Ikuste dugu familia askotan eta bildur puntua daola gurason aldetikan eta umeak txirrindularitzan hasteko pentsatze dutelako errepideko txirrindularitzan hasi behar dutela, eta erakutsi nahi zaie txirrindularitza ez dela hori bakarrik eta ez dela horren arriskutsua baiek pentsatze duten bezala. Jokin Alberdi da, eta behakin izketan eta hola, eta taldeko entrenatzaietako bat beha izango da. Epe motzea garbi dakau nahi deuna gazte hauekin lanean hasi eta txirrindularitza gertuatzea gazte hauek, infantilak bitartekok, baina ez deu deskartatzen hemendik urte batzuta, 2-4 urtetan, ume hauei behaien formakuntza prozesuakin jarraitu alizateko kadete talde bat, edo juvenil talde bat, edo atera alizatea. Eskerrak eman nahi dizkiot bai udaletxeai eta bai Baiaran laguntzen nahi den jendeai talde hau aurrea eman alizateko. Inguruko enpresai eta inguruko jendeai talde hau aurrea alizateko diru kopuru bat eta behar dela, eta nahiz eta aurrenengo urtean aurrea joa alizateko udaletxean laguntzakin eta beste laguntza batzukin aurrea joko halko deu. Izen emateak eskoleta bidaliko da deialdia, eskoletan bertan izena emateko aukera eukiko dute gazte hauek, eta aparte Zizurkilgo liburutegin bertan lista publikauta dago, izen emate horri bat.